txorienetarrok, ongi etorriak gurera, hemen gaude, Artzmintz Gorrotzategi eta Zigorriturrieta, bi errezetako zorekin zuei liluratzeko prez. Zer moduz, Artzmintz, eguna ondo pasa duzu? Hau bakaixo Zigor, zer moduz, dena oso ondo dijoa hemendikan, eta, bueno, kozinatzeko prez gaude, gauzak erakusteko eta errezeta pilo batekin, goxuarekin. Bale, eskerrik asko, bai, Artzmintz, plazer bat. Bueno, lagunok ongi etorriak eta bai, guk hemen telebistako terminologia mikrofoneri alkatxofa deitzen zirenez, bueno, guk alkatxofa ez, orburuekin kaltzone bat egingo dugu, baina kaltzonea, izu dala horako pizza bildu bat labean iten dana, guk induguna da kanpine eraman du, kanpinean ez dago laberik eta nola iten da hori frigituta, orduan, ingo du kaltzone frigitu bat, betegarria zuen nahi duzuna, gurea gaurkoa, gazta antxoak eta orburuak izango dira, baina hori zuen eskusten dut, eta ero berezitasuna frigitu ingo dugula oliotan, horako empanada frigitu antzeko bat izango da, orduan. Zerbait, mundu guztia gustatzen zaiona, erraza prestatzen, eta etxian dauzkazuen osaiekin egitekoa. Hau lehena, bigarrena, Artzmintz, zure eskaintza zein izango da, parkatu Artzmintz? Bueno, nire eskaintza izango da plater hotz bat, hartuko dut nik orburua, alkatxofa eta itzengo dut. Izango da plater hotz bat, duela gutxi egon naiz Turkian, Estanbulen eta bertan berdin jarraitzen dut. Eta bertan dagoen plater tradizional bat da humusa, hau da, garbantzuekin egindako pure moduko bat, eta bertan granada erabiltzen dute piloa. Beraz, humus bat gainetikan granadarekin, hauxe izango da nire gaurko platera. Eskertzen dizut, alkaxofaneri ematea eta lagunok segi hor, ze hemen doa zuzenean zuentzako lehen azalpena. Aurrera. Legami freskua, ura eta azukrea nahasi ingo ditu eta pausatzen utzi pixka bat. Bien bitartean, irinari gatza gehituko dio, jarraian legami eta ur nahasketa eta oratzen hasiko gara. Behin dena trinko geratu zaigula, oliba olio txorroka bota, jarraitu lantzen eta ero ordu betez pausatzen utziko dugu estalita. Bien bitartean, orburuei ostuak kendu, xerra finetan moztu eta baratxuri atal batekin salteatu ingo ditugu sartagi batean. Tomateak eskuekin birrindu eta gure orea altzatu zaigunean lusatu pizza itxura emanaz, gero beti ingo dut tomatearekin, orburu salteatuekin, antxoarekin eta mozzarella gaztarekin, ondo bildu empanadia itxura emanez eta olio berotan frigitu ondoren, jan. Orduan lehengo pizza ore bat egingo du. Pizzan ore normala, ze azkenean, kaltzonea zan dauka ore da, ez? Pizza ore bat, baina bilduta egiten dana, ez? Hemen daukat irin indartzua, Eta irin indartzuan ize gehituko diogu? Hemen daukau ura, urrepela, legamia freskoa, kasu hondan 8 gramo, erabiltzen baduzue legami hau lehorra dana, baina okingintzako, hori erabiltzen baduzue 2 gramokin neikua izango zu, bikin neikua daukazue. Eta azukre pixka bat, zegatik legamaiari azukera gustatzen zailako. Hor, nahaziko dugu, hemen, batzu esan, hau aktibatzen utziko dugu 10 minutuz ez, ondo pixka nahazi, eta hemen, oin, tardatzen duana gatza eta irinan hasten, gehituko diogu eta pixkanaka gopor batean lantzen hasiko gara. Behin goporrean dena batu zaigunean, taulara aterako du, maira atera, lantzen hasiko gara, eta hau, eskuz, 10 minutu izan alda, baina eukiten baduzu olako robot bat, horrekin latigoarekin, edo txerriaren bustanarekin, horrela ditzen zaiola baita ere, horrekin 5 minutuz lantzen, dena trinko izan arte, eta leun izan arte, neikua izan da. Gatza, eta ero, jungo nahi zoin, likidoa hona sartzen, eta beti, pizza ore bat egiteko eskonduta dagoen pertsonatek, zer imardu Artzmintz? Zer dazu? Ez du nakendu. Ez galtzeko. Ez ere, nik hori, badakit norbaitik gertatu zitzaiola, bostun lagunen dako aragi bolak egiten, aragi bolan, masa, albondigana, eta nazten da, eraztun da neukanik. Agertu zan eraztuna. Norbaitek sorpresara mango du nima. Eta aldamenikoak ikusita. Ramon, eskerrik askota. Ez dut egin ezer. Tontakeria guzita, guazen urak eitzera honen, eta hasiko gara holantzen. Horearekin hasiko gara, eta ia da askotan, edo hemen batzutan hitz egin dugula irinataz, ezta? Baina, beti ondo dago berriro hitz egitea jendeak ondo ulertzeko
irin mota ezberdin asko daudela. Orduan, irin mota bakoitza gauza ezberdin baterako erabiltzeta. Zigorrek esan digu, kasu honetan, irin indartsua erabiliko duela. Vale? Irinak normalian, irakurtze balen badezue atzetikan, V bikoitzarekin idatzita daude eta zenbaki badaukate V bikoitz horren atzean. Horrek esaten du irin horrek daukan indarra. Zenbateko indarra daukean. Orduan, geroz eta indar gehiago, horri esate zaio indartsua, eta hori erabiltzen da normalian, ore elastikoak egiteko, hau esan nahi dut, gluten asko behar dutenak, hau da, ogiak behar dutenak, horrelako gaurko orea egiteko, pizza orea egiteko, eta horrela, zergatik ze asko landu behar da, eta gero, ertziterakora garaian, hor sortzen diran gas guzti horiek irin honek hobeto hartzen du. Orduan, beste erabatia esan da, irin honek zenbateko ura xurgatzeko aukera daukan. Orduan, geroz eta indar gehiago, geroz eta ur gehiago xurgatzen du, bale? Hor, Armintz, gozogintzara pasatuta, normalen gozogintzakoak gluten gutxiago daukate, baina esaten hor briotz batek badauka indartsua hobeto da, ze hor da gurin asko izaten dituzten oreak ere behar dute indartsua, Baita, eta ez, hor kasu asko daude, baina ez du izan behar edo indartsua edo ahula, baizik eta gero hor badaude irin batzuk gauza hauetarako eta horrela, non igual ertaina pixkat indartsugoak, irin pilo bat daude eta errezeta ezberdin baterako erabiltzen dugu bat edo beste. Eta normalian, badaude irinak espezifikoak, baina oso zailak direnak normalian lortzen, baina guk igual gozogintzan errexago dauzkagu, badauzkagulako gure bezeroak bezeroi erosteko aukera gehiago, hau da katalogoa ondigoa daukagu, baina bestela egiten dana da ere nahastu, irinak nahastu egiten dira, hau da, zuk irin ertain bat behar bel badezu, igual briotxua bat egiteko, iten dana da nahastu ahula indartsuarekin. Orduan, nahasketa horren bitartez lortzen dezu, irin ertain bat esango genuke. Eta irin indartsu gehiago botatzen bal badiozu eta ahula gutxiago lortuko zenuke irin ertain eta indartsuaren artean dagoena. Orduan, zu pixka bat jolasten joaten zara, horrekin irin hoiekin eta segun eta ze errezetan nahi dezun egin eta ze irin nahi dezun, jokatzen dezu horrekin. Eta hor suposatzen dut, neurriak begiz ez dira hartu eta botak edote ertaina bestia ahula pixka bat, gero indartsua ez, neurri batzuk eta badu. Hori da, neurriak oso zehatzak dira, eta bestela, azkenen gertatuko dana da, nahi degun orea edo ez zaigula geratuko nahi degun bezalaxe. Horregatikan, askotan, hori gertatzen da, ez? Saiatzen zara batekin, eta gero ikusten duzu, honek indar gehiegi hartu dit, pixka bat baxuago behar dut. Orduan, normalian lehenengon, ezinezkoa da dana ondo atiatzea, baina jolasten jutezea horrekin, eta azkenen bakoitzak dauzken tresnekin, bakoitzak dauzkan labeekin eta horrela bilatu behar du berai ondo dagokion irina, ez da? Bueno, hemen ikusten duzuen niri hemen itxatziken zaidala, hemen ohitura dauka jendea ikusten duen holan hartu eta irina botatzen dio gehiago. Lasai, pazientzi pixkat euki. Landu, jungo da askatzen, hemen, egun hauetan inditu hemen orea euskorrak eta esan du, horrek gutxi landu behar dira, seguruten ez dugu nahi lantzen, hemen kontrakoa, hau landu egin behar da. Orduan, pazientzi pixkatekin, hemen jungo gara, eta jakusten duanen askatzen hasi zaidala, oliba olio txorrota botako dio, erdian, eta hau ere, jarraituko hor lantzen, eta bueno, esan dago, pazientzia, hau gainera, bueno, atzo, omega 3a ona dala banaletxe botatzeko, hau ere, hartu, eta venga, lusatu, eta horrela. Eta hartu arnasa sudurretik, eta ez jandun. Ez, egia da, hori hauek lan asko behar dutela, ikusten duzu hor, ez lortzen hori homogeneo bat lortzea, hori da, falta zaiolako. Oainikan falta zaiolako, eta hor lan din berda, eta adibidez esan dugu, irin ahula zertarako erabiltzen dugu, orea euskorrak egiteko, edo adibidez madalenak eta horrela egiteko. Hau da, ikusten dugunean oso orea oso likidua dala, ez dugula glutenik behar, ze ez da ertzitu behar ez ezer, horretarako erabiltzen dira irin ahulak, bale? Hau jakinda, zeate etxia... Bueno, okindegi bat montatzeko moduan zaudete, ero gozokintza, ero inkompetentzian. Bueno, ni eso. Praktika, hortikan aurrea, teoria jakinda, badakizue,
irin bakoitza zertarako erabiltzen den, ja ondoren da praktika eta ikustea zer falta dan, eta oso garrantzitsua errezeta guztietan jakin osagai bakoitzak ze funtzio daukan eta zergatik handan garrantzitsua. Ze hori ulertuta ondoren errezetak aldatzea eta horrela, errexago egingo zaizue eta... Bai. Dana bezala, dana ikastea da, eta dana praktika da, eta gero jolastia. Bai, eta batez ere praktika. Hemen ez dago sekreturik, hori ezaten dutena, hori ze hona dan futbolia, hori da hona futbolian, berezkoa badauka pixka, baina gero ordu pila zaten dituelako. Eta sukaldian, berdina, jostun gintzan, ilea mosten, dena bezala orduak sartzia da, zerbait ona izateko, hor lehen aiskolarik esaten, horre berezkoa dauka, berezkoa bai, eta entrenamendu ordu pila bat ere, bai. Orduan, lana, latz, eta, bueno, gero ateako dira gauza, pixkanak. Bestela nola uste duzu horrelako besoak ditulazio horrek, beste lan egitea, Crossfit eraten ez, zuten mintzat. Bueno, hemen jarritzen dute, arbintzo olioa bota diot, eta hemen jarrituko dut hemen lantzen, eta esan dako, pazientzi pixkatekin, ikusiko du, ja nola gero zurgatzen doan, eta jungo zaigu lako ore leun eta fin bat egiten hemen. Gaurko errezeta beraz, kaltzonea izango da. Eta kaltzonea Napoleon sortu zen, 18. mendean, eta gauza da, pizza iaterako garaian, eramateko langileek toki batetik bestera eramateko, zaila dala, ez da, pizza bat eramatea jateko. Eta kaltzonea hortikan sortu zen, ze eramateko oso erreza da, ezara zikintzen, balio du horretarako, ez da? Momentuan jateko, take away esaten den gaur egun, etxera eramateko, nunbaitia eramateko, eta oso erreza jateko, pizza baten zapore berdina edo oso antzeko dauka, osagaiak eta horrela oso antzekoak dira, eta oso erreza zan, tokitik eramateko. Nik, Armintza, hor, historia daukat, ni hasi nintzenean, irin pixka botako dut, hasi nintzenean, mendian ultraketa egiten, orduan, estatu batuetan zegoen bat, North Face markan korreka itzezuela, Dean Karnazes. Eta Dean Karnazezan oso famatua, beraz, irazte zituen ultra gehienak, ez? Orduan, hasieran zeuden ultran mundua, ez? Eta, zegoen, honek, anoaguneetan, bere ekipokoak, eramaten zuten beti pizza bat, eta egiten zuena pizza bildu, holako txurro bat, eta korrika jarraitzen zuen bere pizza jaten. Eta irudi hori, behin bainoetan buruan eta ez da izan, eta nik onartzen dut, egin izan dudala, holakoetan, ze gelak eta holakoak eta barratxoak ondo daude, baina egun da piko kilometroko... Pizza karbohidratoak dira, ez da? Baina holako lasterketa bat egiten denean, janin behar da. Hora, kaltzonea eman behar zitzaion. Errexago emateko, ez da? Nioia da truko hori, ez? Txurro bat egin da, balioko lukela. Balioko luke, bai. Kaltzonea normal beti labian bukatzen da, eta gaurko kasuan frijitu egingo da. Hori da, beste kaltzone mota bat, adibidez, Puglia aldean, hau da, Italia hegoaldean, hortxe badago horrelako plater tradizional bat, non pantzerotoa deitzen den. Pantzeroto deitzen zaio, pantzeroto. Eta kasu hauetan dira frigituak. Eta hauek Puglia aldean kontsumitzen dira, eta era berdinean kontsumitzen dira, eta pizza batek dazken osagai berdinekin eginda dago, baina ezberdintasuna da hori, frigituta dagoela. Kasu honetan, frigitu egingo ditugu ere, ez da? Hau da, azkenean, kanpinetara, ero autokarabanakin ibiltzen garenok, horrelako teknikak eta montatu behar izaten ditugu, pizza, erolako zerbait jateko. Ni pizza, bestela egiten duana da, hartzen dut, orea lusatu egiten dut, sartai bat egiten dut, alde bat pizzarena. Buelta ematen dio, beste aldea, eta ero tomatea hemen jartzen dio. Tomatea, gazta, txorixoa, eta ero tapa jartzen dio. Orea eta dena egitezu, karabanan. Bi aldeetatik egiten dut orea lehenengo, Eta horrela bestela gordinik gelditzen dela igual azpiko aldetik. Hori da, orduan inbazaio lehenengo, bi aldeetatik egin orea izango azan moduan talo bat, eta gero tomatea eta jarri, eta tapa jarri, eta nik sopletea daukat, eta gero gainetik, eta jenteak uste izo, kanpeinan, autokarana batek, pizza jaten da esaten zuten. Nondik aldatera dezu? Labea dauka horrek, ez, hartaian. Bueno, ikuste duzue, orea prest, eta ingo duguna da, oliba olio txorrotadatekin, pixkat, oliba zerbait behar dugu ez itxasteko, hartzen du horrelako gopor bat, lusatu, sukaldeko plastikoa erotrapu batekin estali eta utziko dugu altzatzen. Zenba denbora?
bueno, zuen sukaldeko temperaturan arabera. Ez dago denbora bat esateko, ordu erdi, 40 minutu, ero ordu bete. Honek, gurean, darama ordu terdi. Eta dago... Ja, bikoitza baino gehiago. Berdinak ziren. Berdina. Berdinak ziren. Bikoitza baino gehiago. Orduan, hori da, pentsatu, hau, kanpoa. Eta hau utziko dut gero iteko. Zer lehenengo behar dudana da orburua behar ditut. Eta orburua bekin ditut. Armintz bakarrik, garbitu. Eta olio pixkatekin sartai batean salteatu ingo ditut. Zer, ez dietingo, Kozinatu oso gutxi, segero labean 15 bat, bueno, labean ez frigitzen beste pixkat kozinatuko da. Orduan, bueno, orburuan normal. Kanpoko hostoak kendu, pero xarra finetan moztu. Ni trukotxo bat emango dizuet, ze egia da, orea hasten zara egiten, eta ikusi dezu, ordu eta erdi egon behar du gutxi gora bera, temperatura, 20-25 graduko temperatura batian, baino ez bali badaukezue denbora hori, ze hasi zaterete oso berandu edo gauzak egin behar dituzue, hortikan ordu terdira, eta urrengo egunean jarraitu nahi bali badezue, sartu dezakezue hozgailuan. Zer gertatzen da, hotza dagoenean, temperatura baxuagoa denez, ez da hain azkarrazten. Beraz, egun batetikan bestera hartzitu daiteke, azkenean emaitza berdina lortu daiteke, baino temperatura baxugoa. Polikiago egiten da, azkenean, ez? Polikiago egiten da, era normalian gauzak poliki egin da eta horrela, hobeto joaten da. Hobeto joaten da, beraz, egun batetikan bestera nahi balen baduzu egin ere, egin daiteke, Eta azkarra aldera, kontuz kontrakoa da, ez? Gozo gintzan da hori, okindegietan daukate, estufa deitzen da, ez? Holako armairu batzu zeintzuk, 30-40 gradutan egoten diren, eta horrekin egiten duguna askartu hori, ez? Hori da. Azkenean azkarrago egiten da hori dena, eta egin daitekena ere, da, adibidez, horia momentuan amaitzen dezuenean, izozkailura sartu, eta ja momentuan izoztuta geratzen da. Eta ondoren, ja nahi dezuen egunean, ateratzen dezue, eta ja hori bai, prozesua jarraitu behar duzue, atziteko, baino ondo mantentzen da izozgailuan, Ez du esan nahi, lebadura hori daukanik, izozgailuan jarraituko dunik azten. Izozgailuan beti dena gelditzen da. Hau da, 18 gradu 0 azpitikan balin badaukezue, euki behar dan bezala xe, orduan, lasai egon, ze hor mantentzen da, eta ondo geldituko da. Ezingo genukena adibidez da, ja, behin horrela daukagunean, izozgailuan sartu. Orduan ez, baina hasieran egiten balin badugu, eta izozgailuan jordeltzen balin badugu, ja, hortikan, aste betera edo atera lasai eta jarraitu dezakezue prozesu honekin berdin. Beraz, ez balin badaukezue denbora edo ez balin badazere ondo organizatu eta esan dezue azkeneko momentun edo zerbait gertatu balin badazaizue eta izozgailura sartu nahi baduzue, badakizue aukera hori badaukazuela. Beti daude tuku. Trukotxoak beti daude. Eta nea nahiak orea egiten duenean, nea nahiak da bat, egiten duenean pizza orea egiten du, egun askotarako. Eta gero izozgailuan gordetzen ditu, hartu, eta izozgailuan behar duenean gero hartu, eta esan dakoa, porzioka egiten du, atalak, eta gero ateratzen du, usten du hartzitzen, gero lusatzen du, eta listo. Bueno, baratxuri atala, gero, bakarrik erabiliko dudan hemen dira, orburuak. Orduan, baratxuri atala hor zapaldu pixka, zapore amateko olio honi, eta ingo duguna, hemen frigituta egin genitunean bezala orburuak, hartu, xerra finetan moztuko ditugu, eta hemen salteatu ingo ditugu pixka bat, hori izango da. Bueno, eta konserbak orburuak erabilen dituzue, horiek, eta urdaiazpiko goziarekin nahi dut baduzue, edo parren gorriekin edo zuen nahi duzuna, betegarria zuen esku, gainera hitz egiten egon garela, pizza hauen oreatzaz, badago orain labe bat, gasarekin dijoana, eta hartzen ditu igual, ezagit, 350 gradu, ia 200, eta etxian jateko dira, Hau da, hori da, eta da, labe txikitxo bat, hau da, mikrouinak daukan tamainukoa gutxi gora bera, harria dauke beran, eta hori, edo butanoari edo horrela lotzen zaio, eta bakarrik, balio du normalian, pizzak egiteko. Eta hartzen du kriston temperatura, eta minutu batean, 2 minututan, ja, prest dago, pizza. Eta hori, egiten da, momentu batean, eta pizzak egin behar diran bezalaxe. Zegin behar da, harrian, zuzenian, horrela, beko aldia, ondo kozinatuta geratzen da, kurruskari geratzen da, eta goiko aldea ja gazta eta dena urtuta, eta minutu terdian ja pizza prest. Lantaldeko batek ustut olakoa nahi zuela, jarriztak azkenean eskatu duen ero ez, baina badakit asmoa zeukela olako zerbait hartzeko,
Eta azkenean, hori, ez da ikusi zuen inoiz pizzeria gana, nola izaten dien oso bajua dira labeak, bueno, hor gozogintzakoa direnak, ez? Da, zuk esan dut, hore, zeperez pizzan horea fina izan, berdu hori ere, bai, Bai. Nik ez da idorren izatuko, batzuk lodia gustatzen zaizkie, hemen txorienen genduen, nola gastarekin beteta doana ingurua. Ingurua. Oso, goxuan, noski, gero ez da, eta italiar batek esango du, berrazion, baina, bueno, erragatu zen hori. Ez, egia da, danak fina izan behar du da, baina ingurua pixka da tartzituta eta altxata behar du, Nei gustatzen zain, ja, puntu erreak eta horrela dituenean, eta bai, fina, eta oso fina izan behar du. Baina berako aldia, ondo eginda, ze normalian, eta askotan gertatzen da, igual, labean sartzen degula gure pizza, eta nola suak, edo temperaturak goitikan ematen dion, goitikan ondo eginda geratzen da, baino azpitikan pizza geratzen da gordin. Hori da desastre. Orduan, hori da akats oso, bueno, arrunta edo normala, ze ez dugu begiratzen ondikan ematen dion zuak, baino berez pizza bati eman behar dio betikan, eta harria balin bada, hobe, horrela beratikan ondo eginda geratuko da, eta gainetikan gazta eta horrela urtu ezkero, ja prest. Bueno, magu, orain maila garbitu, eta ingo duguna da, hartu, salteatzen lan bitartean, bueno, gure orea pixka landuko du, irin pixkat orain bai, oina aterako dut, hemen gazak enduko digu, hemen dago, dana ikuste duzu, nola duden hor burbuiak dana gazak indakoa, bueno, ondo hartzitu da, eta irin pixka gainetik, irin pixka maira, bola batzuk atarako ditut, gutxi gora era hemendik atako zaizkit, ez dakit, 5, 6, ikusiko du. Tamainoan arabera, Eta, jungo gara, pixkanaka, luzatzen, betegarria, tomatea, mozzarella, gure horburuak eta antxoak. Abira, UNESCOk ondare kultural inmaterial izendatu du Italiako sukaldaritza. Eta hau da, belaunaldiz transmitutako tradizioak eta teknikak, komunitate baten identidadea aitortzen duela, ezta? Zer garrantzitsua azkenen, bai Italiako sukaldaritza, gainera Frantziako sukaldaritza ere aitortzen du UNESCOk, ni begiratzen egon naiz eta esan dut. Eta guri, eta Euskal Herriko gastronomia, oraindikan ez. Aurrengo urtean edo, igual hemendikan galduta ibili dira, edo ez dira iritsi ona. Nola funtzionatzen du horrek? Ez dakit, nik pentsatzen dut egongo dala... Eskupekoak egongo dira, ero... Ez dakit, edo igual ez dute Euskal Herria ezagutzen, eta ez dira hemendikan pasa, ezagutzen, hombre. Euskal Herria ezagutzen, mundu maian... Ez dugu, egia da eskara munduko nena. Munduko nena, ni semiari izaten dio tortan, lehenean azarrotu intzat. Xake txapelketa, Bizkaiko xake txapelketa, 5 partida jolastu behar zituzten, eta lautik zeramazkan 3 irabazita. Eta igual bigarren gatuko naz, urrengo irabazten badot, eta lasai. Beti zu ona zara. Baina beti, Danian beti aurkituko zu norbait zu baino. Eta galdu izan da, gero, txera etorrezan egia da hortan, niri nahiko aita moduko da, pikoia. Eta etorrezan azarretxean, eta izan da, bueno, baina ikasi mara beti dagoela, zu baino hona badan, naiz eta munduko honena izan zerbaitetan, beti aurkituko zu norbait zu baino hobia badala. Beti hongo da norbait. Baina ni baino hobiagoa kutsi, ez dakiz zertan, baina, bueno. Eta bestela, lehenko eguna esan duen bezala, omega 3 hartu. Lasaitzeko eta haserre hori mantentzeko. Bueno, nik hemen, ikusi duzu, nik uste dut 3 atako ditu. Ingo ditu olako kaltzone eder batzuk. Orduan, arrabolaren laguntzarekin, hartu, eta ondo zabalduko du, pizza baten itxura emana ez honi, eta gero izango da, tomatea eskuekin birrinduko dut, bera italiarrak egiten duten moduan, eta gero beteko dugu, horburuekin, listo euskala, mozzarelakin eta antxoekin. Kaltzoneak ere baditu bere errezeta tradizionalak, pizza batek dituen bezalaxe, badago kaltzone tradizionala, hau da, margarita pizzak dituen osagai berak dituenak, badago gazta kaltzonea, gazta ezberdinekin egindakoak, badaude atun kaltzonea, badago tipula kaltzonea. Hawaii arrestago, Hori ez da existitzen. Asmatu zuenak benetan, ez dauka, eno esaten. Omega 3, gaurko dosia ez tezu hartu zior. Oso, nanakin eta pizza oso.
Ba, ederko, ikusten duzu, Gainera, bueno, goxua gelditzen dela eta horrela, jolasteko aukera hori ematen duzu, edo seme-alabekin eta horrela ibiltzeko aukera ematen du, eskuak zikintzea beti dago, ondo. Gaina ez da daukazu inungo arriskurik, ze batzutan labaina edo horrela erabiltzen baldin bada, arriskurik dago, baina kasu honetan, orea eta horrela lantzen dugunean, irina, ura, nastu, nahi izan den da, jolas moduan hartu behar da. Eta hau beste bat da, bitu hau nik beti lehen tomate hartu eta birrindu egiten nuen, erosten nuen birrindu tomate eta saltza bat egiten nuen. Baina, egia da, sukaldari italiar ezagun, gaina holan pixkat jarraitzen didala, eta pizzak eta egiten dituzten bi hiru oso onak, eta bera esaten dute, ez dute tomate saltza jartzen baizik, eta tomateak hartzen dituzte holan birrindu eskuekin, hau da, tomateak honek latakoak, konserbakoak, tomate on batzuk erabili mesedez, hoiek hartu, eta honek ere, omega 3an berdin egiten dizu, lasaitzen laguntza izu, holan, pixkat birrindu, eta prest dago, horri botaldiozuek atza, piper beltza, ero nahi duzuena, nik ero, albaka osto batzu jarriko izkio gainetik. Orduan, izango da asmoa, hartzen dugu, horrela, tomatea ireki danean, gero, azkenean pizza bat izango balitz pizza bat berdina. Gero iten dana da tolestu, ez da? Egin behar diona, mozzarella jarriko dugu, antxoa batzuk, orburuak, dana barruan. Eta dana barruan, eta ero, bildu, ondo itxi, eta frigitu. Ingo dana da, ja, dagoeneko hemen, oliba olio finarekin, ondo botako dio beldur gabe, eta hemen, dana barruan geritzen. Frigitu ingo dugu, asmoa da, ondo ematea, beroak danetik. Eta hori garrantzitsua, orburuak ere pixka bat kozinatu, gordinak hemen ezin bestela, hori da. Naiz eta frigitu kaltzonea, ez da temperatura asko iristen barrura, eta ez da kozinatuko orburua, beraz. Ondo kozinatuta egon, eta hori bai, beroa iritsiko zaio gazta urtzeko, baino ez orburuak kozinatzeko, beraz. Lehen da bizi, salteatu, olio berotan, eta gero sartu barrura. Piper beltza, albaka osto batzuk, hementxe, botako izkiogu, holan. Nola egiten zuten txinatarrak? Japoniar. Nik jarraitzen du japoniar bat, arek hartzen du eta erabiltzen du martorria. Eta martorria izaporea atatzeko, txalo. Eta honekin, usaino, atzabaitzen, bainetan, Usaintzen du. Eta gaina, telebistarako oso politia geratzen. Bueno, holan, hau, bildu ingo dugu, eta, azkenean olako, eta hori batentzako da, ezta? Bai, hau zuretzat eta niretzat. Hemen bihontzat, baina, razioa, ez dakit, pizza bat jendeak zema jaten du. Kaston pizzak sartzen ditu jendeak, eta bakoitzak beria, ezta? Eta bakoitzak beria normalian jaten du. Orduan, berdina eta pizza txiki bada azkenean, Bai, da pizza bat, baino bakarrik erditik handagoela tolestuta, baino pizza bat izan leike lasai asko. Hau, beroa dagoela, barrura, eta hau ingo dugu, denbora baduenez, 2 minutu alde bakoitzetik, 2 minutu, buelta emango diogu, hemen daukat bitxadera, buelta emango diogu, beste aldetik, beste 2 minutu ero 3, eta kanpora, eta gero, plastatzen. Bueno, zuk, Armin, pentsatu, zaudelan, italian lanean, ez da ditu olibak jasotzen, eta amaiketarako jartzen dizute, lehunean ingendun kafea, gorringoarekin, eta hau. Egun alzala, egun guztia, lanean, gelditu gabe. A ber, barruti. Hau? Ederra. Barrura. Bueno, hemen, puztuta geratu zaigu, gure kaltzonea, eta, beste aukera zuen sukaldareko, kaltzone frigitua. Eta hemendik ateatzen dena da, geia. Otza dagoen seinale, ez da? Hola, hartu behar da, Barrua sartu behar da. Hola, sartu, eta ja, zapalduta ez da inandila. Bia, kuruskari da. Pizza baten antzera. Baina ia da errixe badala jatia, Bokaio baten bezala xe. Bapo jarriko gara hemen. Berua, holan, detaile txikia, beste biker, baina, hummus batekin... Nor daki hori? Hummus batekin lehunduko dugu orain mingaina.
humusa kaltzonetikan ateratzen zan hori humusa. Keia, bai. Berua zeo, bai. Bueno, tontakerik utzita, orain bai. Ikusi eta ikasi dezagun nola egiten den benetazko humusa. Txitxirioei baratxuria, tahinia, limoia, kuminoa, gatza eta olioa gehitu. Dana ondo birrindu, ura pixkanaka bota, testura krematxua lortu arte. Plater batean zerbitzatu, granada alea gainetik, olio zorrotada bat eta piperrauts pixka batekin. Bueno, ikusi dezue, humus batek ez daukala inongo zailtasunik, ezta? Tahinia aipatu dut, eta bida. Tahinia da, sesamo hazi hauek, inbiarrana dala, txigortu, eta gero hementxe, dana ondo txikitu, olio pixka batekin, eta lortzen da pasta bat. Beraz, nik hoxe egingo dut. Erosi dezakezue, baina, bai, eskuz egingo dut, eskuz txikituko dut, eta tahinia nire humusari botako dut. Beraz, eskuz egingo dut. Ikusten dezu, garbantzuak ja egosita daude. Egosita ekarri ditut, eta ez daka inongo misteriorik. Nik errezeta hau Turkiatikan ekarri dut, han, bueno, egia da, humusa, plater oso tradizional bat dala, eta han asko kontsumitzen dela, eta granadarekin zerbitzatzen da toki askotan. Gertatu zitzaiten anekdota bat, junitzen kebab jatia, ez da? Eta eskari union, zerbeza edateko bazeukaten. Eta toki batzuetan bai, beste batzuetan ez, toki horretan ez zeukaten. Ez zeukaten zerbezarik, eta esan ziten, zerbeza ez daukagu, baino granada zukua nahi balen baduzu, badakagu bat. Esan justu hori denun nahi baino. Granada pilo bat erabiltzen dutean. Guk egin un postre bat hemen, Jordanian eman ziutena, eta zan azkenean tahinia, hau da, sesamo pasta, jartzen zen oinarrean, plater baten oinarrean, tahinia probatu etxean baten, eta gero granada olako sirope bat, esan zukua, esan lodiagoa, eta egia da, hemen ere lortzea badago, internetetik eta lortzea badago, eta hau, iten ziotena da, gero, geruza bat tahinia azpian, eta gero, geruza bat granada sirope hori gainean. Eta hartzen zen duen, beraie jaten dute olako ogi lauakinan, olako taloekin, eta gosaltzeko hori, zoragarria, gosaltzeko postre moduan atera ziguten, txorienen egin genuen hemen, eta oso gozoa zerbait erreza, eta da kontraste azkenean, bueno, badauka tahinia esan gazia, baina gazi puntutxu bat, gero granadaen gozoa, eta oso kombinazio ona eta osasuntxua gainera, ze azkenean, bueno, tahiniak omega-3 pila badauka, koipe osasuntxua dauzka, orduan, bueno, etxean egitea badaukazuek, gaur armintzek egingo duen moduan, bestela olako robot potente batekin honek kutxia dauzkana horrekin egurra eman da pazientzia handiarekin, hasieran puskatu egin behar da, bera jeitsi, berriro birrindu, bera jeitsi hormetatik, eta pizkanaka sesamo hasiko da bereko ipea botatzen, eta horrekin lortuko zu olako, bueno, kakauete krema erantzeko bat, olako krema zuriska bat, eta, bueno, nik kasu honetan trampatxoa egingo diot, eta ez dut dena pasta eskuz egingo, hau da, dana ondo txikituko dut, baina olio pixka bat botako diot, orduan pasta izango da, sesamo hazi hauek, kriston usaina daukatela, txikitzen joan bitarten usain guztia ateratzen da, eta ingo detena da, gero olio pixka batekin, ondo nastu, eta hor ikusiko duzue, nola lortzen den, tahini pasta oso errex. Bueno, hemen Libano, Siriak eta Turkia pixkat borrokatzen dute, beraiek asmatu zutela, baina ekialde hurbilean, bertan oso ohikoa dan platera da humusa, oso beraiek osaltzeko, normalean humusa beti egoten da, janari pila detan, gaina ohitura daukate, erdian janaria jateko, eta edo jentea juten da, normalean bertatik plateretik hartzen, esan dako ogi lau hauekin, eta han beti dagoen zerbait da. Gero, batzuk, botatzen diote, nasketari kuminoa, ero bestatzu egiten dute, gero kuminoa eta piperrautza bukaeran oliba olio txorrotada on batekin. Bertan oso oliba olio ona dauzkate, eta bertan oliba olioa, gero kuminoa hautza eta piperrautza botatzen diote, eta horrekin, bueno, nik gure txian esatizut, nik gure humusa astian, ez dizuet esango, astero, baina bi asteri behinero jaten duen zerbait da, eta umei gustatzen zaien zerbait da. Oso erreixa prestatzen? Bai, eta gaina gaur egungo umeek, gauza gaziak eta gustatzen zaizkie. Eta guk egiten ditugunean, umen urtebetetxe festak eta, humusa beti egoten da, eta batzuk esango dute, helduek oso gustora jaten dute, baina umeek ere. Beraz, ikusten duzu hemen nik ja pasta lortu dut,
Egia da, nahiko, pastoso gelditu zaitela, aldiozue pixka bat olio gehiago bota likido eratzeko, baina, nik horrelaxe nahiko ondo ikusten dut, beraz, horrelaxe utziko dut, eta bitartean, badakizue, eta esan dizuetan bezalaxe, osagai guztiak danak nahastu, hementxe gure garbantzuak, barrura. Egositakoak hemen, txitxirioak, garbantzuak egosita. Hau ez da falafela, txorienen izan du falafela egiteko behar ditu garbantzuak beratuta bakarrik, uretan. Hummus egiteko egositakoak. Egosita, hori da. Gero, baratxuri bat, txikituko dut, laguntzeko berintzerako garaian, barrura. Gero, zer gehiago darama honek? Esan dugun, tajinia, barrura botako diotela. Gero, ur pixka bat, ur hotza botako diot, hortxe dauketela, limoizukua eta kuminoa, besterik ez. Eta olioa noski, olioa gero botako dio gainetik. Beraiek gero batzutan krematxo guzteko jogur naturala botatzen dira, jogur koiaraka bota aldiozu, eta ero bersioak pila bat. Azkenean bakizu egiten dela, lekale batekin egiten den pasta da hummusa, eta guk hemen txorien inditugu dilistanak, inditugu babarrun zurianak, inditugu hemen Gernikako, ero Tolosako babarrunekin indako hummusa egin dugu. Hau da, oinarri hartuta guk hemen bota diguna, baratxuria, limoia, kuminoa, horrek, gero, garbantzua beharrean izan aldira beste edozein lekale erabili alduzula. Oso polita nola geratzen da, gaur armintzek induen berdina, gehi erremolatxa. Olako kolore larrosa oso polita ematen dira. Gero, berdina egitea dago, eta kolore holan laranja pixkat hartzen duena da, asenarioak egosi, eta bota asenarioak. Asenarioekin ere, oso ikutua ematen dio, kolorea, baina zaporea be bai, Ze bestea ez da bakarrik kolorean kontua erremolatzakin. Gozo puntu ematen dio, eta asenarioa berdina egiten du. Asenarioa ere gozoa da, eta horrekin ere berdina lortuko denuke. Orduan, aukera pila bat. Gero bururatzen zait ere adibidez, belarren bat otatzen bali baduzu, adibidez albaka, perexila edo horrela, kolore berdeko bat lortuko duzu. Txipiroi tinta botatzen bali baduzu, hummus beltza, ez da? Badao pestoarekin egiten den bat, pestoa hartu eta pesto eta hor jokatu dezakezu hori eta zaporea ere aldatzen da. Bai. Hemen eskura daukazu, beti ez da duguna, imaginazioa behar dugu zukaldean, eta, batez ere gustua. Nik uste dut hemen imaginazioz, ze badao jende pilo bat kriston imaginazioa daukala, baina gero gustua garrantzitsua da. Eta hor botatzen diguna kombinazioa, izatea bada olako, ez dakit, Picasso bat, baina ez daukala zentzurik, ez. Picassoak ere zentzua zeukaten. Gero, errezeta pilo bat atera dira akatsetatik, ez da? Akatsetatik edo, haizu, nori bururatu zitzaion gauza hori dastatzea edo horrela, haizu? Baina frogatu zupa da, esango hori etxen esango dizute, oso ondo. Akatsa, baina aurrena zu frogatu, eta gero gozoa balao, ekarri guri etxera, eta probatuko dutenen arte. Oso ondo. Ikusi dezue, nik ja hemen prest daukat nire hummusa, ikusi dezue tekstura nahi deten bezala geratu zaitela, eta bitartean ingo detena da, granada ireki, eta gutxi gehiago geratzen zaigu, plater bat hartu, politxa utzi, gainetikan olio pixkatxo bat, granada ziak, eta listo. Guri granada erakutsi ziguten nola irekitzen da, eltsen egon ginenean, hor badau teknika bat, txapelean hartzen lau atal mosten dizkiezu, eta erolan atalatan ateratzen dela, holan hasi guztiak osorik, eta nik enuen ezagutzen granadaren zuaitza, granadaren zuaitza da, holan, hemengo gure zagarrondua baino pixka txikixiagoa, esan dezagun, eta holan neko zabala eta eskura hartzeko, nik uste dut hori nahita lortu dutela, hemen zagaztietan daiten dana, gaur egun, ez da interesatzen oso zagarrondo haundiak izatea, jasotzeko zagarrak, eta hau da, ez dakit zematzen, 2 metro, 3 metro asko jota, altuerako zuaizka bat zen, eta bertan horre granadak jasotzeko erreza, eltzen ezagutu genuen. Eta oso gozoa, ni egia esan, probatu izan dudanean da gustatzen zaizki, baina emate dit holan, alper pixka bat. Ez dakizu horre... Gero daukaz zuku pilloa, goxo gelditzen da. Bai hori, zukuan, antiosia pilloa. Hori da, pilloa, nutrizio aldetik era, kriston arrakastatxua. Ni lagun badokat, entxalada batian eta horrela. Horrela bai. Baina, ja niri aletuta eman. Ja. Nela guma dauka gustatzen eskola hor bana-manan jutia, eta beraz edo, ni Granada... Hartoa izango da. Telebista aurriak jartzen naiz, eta ne Granada aletxua gar jurten naiz, jaten da. Oso ondo, bazei, ni Granada...
jaten dut, behar badu, baina aukera beste gogokoena ez da ikusten detenez. Beste fruta batzu nahi, Egia da, platerra honi da dintzat, freskotasuna ematen diola. Bai. Azkenen, ikutsu berezia ematen dio, eta, Turkian horrela jate balen badute, eta hainbesteko arrakasta duen plater bat balen bada, nego zen jendeai gustatuko zaiola. Bere freskotasuna ondo geratzen da. Beraz, hementxe, nire Granada Aziak, eta plater politx bat ekarrita, orain egingo duguna izango da, humusa bota. Bale? Humusarekin, bakus esaten zuen, nire lagun palestinarrak, humusa goizean goiz, irakasleek eskolara jo baino lehenago, lanera jo baino lehenago, humusa jaten zuten. Eta lanera leun juten ziren. Lasai, humusak emoten dizun leuntasunarekin. Orduan, lanera joan eta hasieran holan izaten bauzue jentia holan gerra hartzazue humusa ero hobeto, gerra ematen dizuen horri, emaiozue humusa gozaltzeko, bera ere lanera leun juteko, eta zui pakean usteko. Benetan, gomendagarria. Nen gustatzen gero hemen, borobiltxo bat egitea. Hau ja da estetika, Zigor? Bale, eta gero hor olioa botatzea, ez? Hori da, mentxe botako diogu olioa. Beraiek holan zabaldu iten dute holan, eta erdian geratzen da, eta esan dako, talo antzeko beraien ogiak hartzen dituzte hauek zapalak, eta hoiekin gero bustitzen juten da. Eta gaur ere, gure alesi, astu intzaio ogiak hartzea. Oso, ondo. Beraz, honekin ja amaitzen dugu, botako diogu olio txorrata goxu bat, gainetikan, piperrautxa pixkatxo bat, gure Granada Aziak, eta listo, ezer gutxiago. Honez pentsaten kaltzonearekin hartut hola mustiteko, baina, agian... Balioko luke, Zigor. Utzingo dio hauei, dastatu da nahi dute. Baina, guazen lehen da bizit, dastatzera gure humusa. Bueno, humusa dastatzea, egia da, oberena izaten dela, ogi kurruskari pixka batekin, kaltzonearekin ere edarki. Hor zerbitzatzen dute gaur egun horako, ez? Barazki gordinak, zenario pusketak eta horren makiltxoekin. Nik nahiago eta ogiarekin, egia esan. Behin nik, enuen probatu, Granadarekin, da kombinazio hona. Oso gozoa. Bueno, lagunok, biarroz tirala, harin, ja, denbora joten nahi zaigula. Famatuak ja ari dira bideoak bidaltzen. Hori da, etorri gurekin, asteari bukaera ematen, eta bien bitartean ondo izan. Gu hemen ibiliko gehiata. Agur!